Gaur aurkezten goazen arira, azken finean da COVID egoeratik sortutako beharrezanei erantzuna emateko. Badakizue, alderdi politiko guztien adostasunagaz, horregatik eskertu gura dodaz. Lehen ekimena aurkezten dugunena da amore bonokoa. Ekimen hau igez hasi ginen egiten, 20.000 eurokoa zen, eta urten ia 3.000 euroko inbertsioa ekarriko du. 57.000 bono, Zornotzaren esku, eta azken finean helburua da, Zornotzako komertzio ostalaritza denda edo beste zerbitzu edozeinetan, 1.000.000 inbertsio hori sortzea. Kanpaina honek diru kopuru handitzeaz gain, epealdia ere luzatu egin du, 6 hilabetera artekoa. 20 euroko bonoak egongo dira salgai, bezeroak 15 euro ordaindu beharko ditu, eta 20 euroko gastua egin ahalko du bonu bakoitzeko. 57.000 bonu salmentan jarriko dira guztira, 3.000 bonu lehenengo sektorerako, eta 54.000 bonu beste negozio guztietarako. Gelitzen jaten geuse bakoitza da, bakarra da, negozioi animatzea apuntatzen, aukera ona dela uste dugu, horregaitik egin dugu kanpaina hau, eta beste alde batetik, biztanleriari gure herrian erosten hurbil daitezen.